Harlock. Zeda komandanteak Ilmidusen untziterietik ihes egiteko moduko toki batera eraman gaitu. Baina horretarako bidea aldatu eta azeleratu beharra daukagu. Gure bizitza berriaren hasiera da. Elitzaidake gustatuko inork esaterik lehen borrokatik ihes egindako koldarra ginela. Toshiro, zuk zer diozu? Nik ez diote txaiari bizkarrik emango. Erokeria litzateke zurekin batez etortzea. Alakoxea da pirata baten bizimodua. Eta horixe da aukeratu duela. Ekintzarako prest! Gehieneko abiaduran! Borrokarako prest! Ies egin nahian dabi, aurrera untzi guztiak, egin zu energiazko jaurtikariekin, sontxitu pirata ontzia! Kapitain! Untzi guztiek diote energiazko jaurtikaiak desbideratu egin direla. Ordenadorearen irakurketak erabat okerrak dira. Zer? Harlock, inguratzen gaituzten eremu magnetikoak eta dimentsio uinek gertakari harrigarri bat erakusten dute. Zer esan nahi duzu horrekin? Ba, normalak dirudite. Baina gure tresnek ezin dute untzi etxaien kokapen zehatza irakurri. Zedaren untziaren leherketak eragindu segurazki. Haren motore indartsuek eztanda egitean, espazio aldarazi dute eremu handi batean. Eta ziur naiz naita egin duela, gu babesteko. Ederki, aurrez aurreko erasoa, untziburuaren kontra! Ez gelditu, segi zu egiten! Hau ez da borroka egiteko modua. Ez dago araudian? Lastima, hau baita piraten jokabidea! Horrela ikasiko duzue paretik entzen nire bandera ikustean. Jarri makina gehieneko abiaduran, eta hartu izarren itxasonantzko bidea.